Joan den larunbat honetan, aurten 40 urte betetzen dituzten tolosarrak, biltza erabaki dute ospakizun txiki bat eginez. Goizean, Tolosan zehar bueltatxo bat eman ondoren, Tolosako kasinora joan ziren. Bertan, argazkiak atera eta luntz txiki bat egin zuten. 100 pertsona inguru biltza lortu zuten, eta bide batez Tolosatik kanpo bizi direnak berriro ikusteko aukera izan zuten. Izan ere, hauetariko hainbat Andaluzia ingurura edota Espainiako beste hainbat lekutara joan ziren bizitzera. Antolatzaileek esan zutenez, aurrerago horrelako beste ospakizun gehiago ere egingo omen dituzte.